Taseba ez definizioz enpresa talde bada, baina guretzako hori baino geixo bada, lan bat baino geixo bizitza proiektu bat daukagulako. Gu definitzen gera pertsona talde inkonformista bat bezala, ahalduntze eta kapazitazioan bitxartez mundu aldatzea bilatzen da bana. Eta hortarako bi alor nagusi jorratzen txugu dela enpresa berrixen sorrera, edo existitzen dian erakunde eta enpresei laguntzia. Guk berrikuntza ulertzen dugu Euskal Herri mailan eta mundu mailan orokorrean berrikuntzatzen duguna askotan teknologia pentsatzen dugu, baina guretzako berrikuntzaren oinarria dira pertsonak. Guk ez dugu esaten zer egin behar dezun, baizik eta laguntzen dizugu egiten eta implementatzen dugu zurekin. Zehor askotan egon izan da historikoki gap handi bat jakitetik izatera, ez? Da guretzako hori da pixkat garrantzitsuena. Izan aurretik jakin behar da, baina jakitearren ez du nahi esan gai zeranik, ez? Orduan, izan eta jakite hortan, pixkat guk iten duguna lan hori da elkartzeko eta alik eta gertuen egoteko zerbitzu alik eta integralena eskaintzeko enpresari. Esan laike gu Mondragon Unibertsitatean baitan jaio gerala, lotuta jarraitzen dugula eta etorkizunera begira jarraituko dugula. Azkenean, transferentzia behar batetik jaiotzen gera, ikasle bezala, gero erabiltzaile bezala eta azkenik gaur egun partner bezala, ez? Bai Europar proiektuak aurkezterako orduan, bai hezkuntza proiektuetan, bai unibertsitateekin kolaboratzeko eta batez ere nazioarteko edo nazioarteratzeko prozesuetan, esaterako Changemaker Lab edo Traveling University, Lane International graduan kudeaketakin. Azkenian, Mondragon Unibertsitateak eman digun aukera guri izan da, elkarlanean, proiektu horiek garatzeko, implementatzeko eta erakunde ezberdinen arteko lanketa horiek modu integralian itxeko. Eta gu pixkat guretzako unibertsitatea beti izan da, inspirazio iturri bat aurrera jarraitzeko eta eman izan dizkigunak erramientak aurrera begira egoteko, baina beti ere pragmatismotik eta egunerokotasunetik. Eta hori unibertsitate askotan ez dut uste gertatzen danik.